Argiaren semea, egunaren oinordeko, aria daitezen denok, jaunaren gana goizean. Usatorik goizalak, gure baitako ilunak, eta pozaldi betean, sortu digu bihotzean. Aitzaren aita aikoan, argi gitzana goizargi, gure begi honitara, igo zara zirbidea. Azken orduan dezagun, seme nagusia baitan, eskuiako guretzako, utzi zuen ondarean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, gaur elizan Santa Ageda edo Santa Agata, Virgina eta Martiria ospatzen dugu. Beraren bitartekaritza eskatuz, eskatezai gure jangoikoari, lagun gaitzan Eukaristi honetan doai ederrak jaso ditzagula geure bizitzan eta batiz bat geure animan. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitza. Egin dezagun otoitz. Jauna, zeure gogoko izan zenuen Agata Virgina eta Martiri santua. Bai bizi izan zuen virginatasunaren ederraz, bai martiritzan erakutsi zuen indarrez. Emaguzu haren otoitzari esker zeure barkamena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera gizaldi eta gizalditan. Hebrearrei egindako gutunetik, zenideok, oraindik ez zarete bizia galtzeraino iritsi, pekatuaren aurkako zeuen borrokan. Ahaztu egin duzue, seme alabei bezala ematen zaizuen aholkua. Ene seme, ez baztertu jaunaren zentzaldia, ez da galdu ere adorea, haserre egiten badizu. Maite duena baitu jaunak zentzarazten, eta seme alabatzat hartzen duena du zigortzen. Jasaten duzuena zuek zentzarazteko da. Jainkoak seme alaba bezala tratatzen zaituzte. Izan ere, zein seme naiz alaba ez du aitak zentzarazten. Egia esan, edozein zentzabide momentuan mingarri da, ez pozgarri. Baina gerora, haren bidez ezitakoei bere fruituak ekartzen dizkie. Pakea eta zuzentasuna. Jaso itzazue beraz, eskueroriak eta belaun ahulduak, eta ibil zaitezte bide zuzenean, errenaren hanka hautsi ez dadin, sendotu baizik. Zaila zaitezte guztiekin pakean bizitzen, eta izan santu, bestela ez du inork jauna ikusiko. Egon erne, inork jainkoaren onginaia galez dezan,
Ez dadila zuen artean guztiok nahasiko eta kutsatuko zaituzten landare pozoitsurik hasi. Jaunak esana. Jaunaren maitasuna betidanik betidaino begirune diotenentzat. Jaunaren maitasuna betidanik betidaino begirune diotenentzat. Bedein kabeza nere anima jauna, nere barren osoak haren izen santua. Bedein kabeza nere anima jauna, ez bedia ahaztu haren mesedeaz. Jaunaren maitasuna betidanik betidaino begirune diotenentzat. Nola aita seme alabentzat errukior, ala jauna begirune diotenentzat kupidatzu. Ongi baitaki zer ez garen eginak, gogoan du hautsa garela gu. Jaunaren maitasuna betidanik betidaino begirune diotenentzat. Jaunaren maitasuna berriz betidanik betidaino begirune diotenentzat. Haren salbamen asmoak belaunez belaun dirau, haren ituna gordetzen dutenentzat. Jaunaren maitasuna betidanik betidaino begirune diotenentzat. Aleluia, aleluia, aleluia. Nere ardiek aditzen duten ere ahotsa, dio jaunak, nik ezagutzen ditut, eta jarraitu egiten didate. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus bere herrira joan zen, ikasleak ondoren zituela. Hurrengo larun batean sinagogan irakasten hasi zen. Entzule asko karriturik hau zioten. Nondik du honek hori guztia? Zer da eman zaion jakinduri hori? Eta honen esku gertatzen diren mirari horiek? Hau ez aldaba arotza, Mariaren semea, eta Santiago, Jose, Judas eta Simonen anaia. Eta honen arrebak ez aldira hemen gure artean bizi. Eta ezin zuten sinitxiarengan. Jesusek zantzien, profetari edonon ematen diote ore, bere herrian, zenitartean eta etxean izan ezik. Eta ezin izan zuten han miraririk egin. Hala ere, gaixo bakar batzuk sendatu zituen, eskuak gainean ezarriz. Eta harriturik zegoen haien sinez gogorkeriaz. Gero, inguruko auzoetan ibili zen irakasten. Jaunak esana. Jesus bere herrira joaten da, eta bere herrian zailtasunak ditu. Jangoikoaren maitasuna adierazteko. Eta berak esaten du, edozein herritan ohore ematen zaio. Profeta bati. Baina bere herrian ez. Edozein herritan bai, bere herrian ez. Eta galtu dezakegu hori zergatik da. Eta askotan izango da ohitu egiten
garelako. Txiki-txikitatik ikusi izan dugu Jesus gure artean, badakigu nondik datorren, badakigu zein diran bere gurasoak, bere anai-arrebak, eta hau nola izango da profeta. Oitu, betidanik gure artean dago eta. Arotzaren semea ez aldau. Eta hori pasatzen da, Hori pasatzen da ministeri horretan. Eta amendu oinarria zergatik gu aldatzen gaituzten. Zergatik gu ibiltzen gera parroki geure bizitza guztia. Jesusi ez balimazioten sinistu bere herrian, guri nola sinistua. Eta guk esan berra daukagu Jesusek esan dakoa, besterik ez, baino Jesus perfektua zen, guk ez gera perfektuak. Horretxegatik da ona guretzat herriaz aldatzea eta herritarrentzat apaisa aldatzea. Mingarria da, akaso, ohitzen gera eta aldatu egiten dute. Bai. Baina ona dela, ziur nago. Horretxegatik gaurko eukaristia honetan gonbidatzen zaituztet eskerrak ematera. Hemen, parrokian, urten poderioz euki ditugun apaiz guztiengatik. Ziur nago gauz on handiek egin dituztela pertsonen animetan. Ziur nago. Ez daukat batere dudarik. Ez daukat batere dudarik ere perfektuak ez zirela. Ni perfektua ez naizen bezala. Inorrez gera. Geure gauzak egiten ditugu, nola ala, baino saiatzen gara maitasun guztiarekin egiten. Eta hori da, apaiz bati eskatu bertzaion gauza. Anekdota txiki bat eta honekin bukatzen dut. Pertsona bat, herrit bateko pertsona bat, gotzaien gana joaten da, eta esaten dio, querido obispo, vengo a hablar de el sacerdote de mi pueblo. Y el obispo le dice, ¿qué? ¿Está en casa? ¿Está en bares? ¿No hace cosas? ¿No os atiende? ¿No? La mujer le dice, no, si eso todo lo hace bien. Eso todo lo hace bien. Y está con la gente, está en los bares, hace cosas, no está sentado, no está acomodado, hace un montón de cosas. Y entonces, ¿a qué viene usted? Le dice el obispo. Y la mujer le dice, es que hace muchas cosas, pero no nos quiere. Eso es lo que hay que pedirle a la Iglesia y en especial a los que servimos a una comunidad. No que hagan muchas cosas, que a veces, y yo soy el primero que se nos mete el activismo, sino que nos quieran. Para sacar jugo a esa persona que el Señor ha puesto en esta comunidad, que no es para siempre, hasta que Dios mande, ¿no? Hoy os animo a eso, ¿no? Que Jesús también vivió esa incomprensión de su pueblo porque lo conocían desde pequeño, ¿no? Yo siempre me he admirado cómo venían a Loyola autobuses y autobuses y autobuses de personas asiáticas. Y yo solía preguntarme a mí, ¿pero a Loyola? ¿A qué vienen a Loyola? Si no tienen nada para ver. No tienen otra cosa que hacer.
Y el error era el mío, porque me había acostumbrado a la belleza que tiene vivir cerca de semejante cosa, como es Loyola, ¿no? Y muchas veces los cristianos nos podemos acostumbrar al Señor. Y eso es un error. El Papa, y termino con esto, el Papa decía, la persona, el cristiano que se deja de asombrar, muere. Porque la persona que se deja de asombrar se acomoda en tener a Dios cerca. Y no, el cristiano se tiene que asombrar de la magnanimidad y de lo que es Dios mismo y que lo que hace con cada uno de nosotros. Jesusen izenean egin dezaizkiogun eskariak jainkoa itari. Eska dezaiogun Eliz elkartea bildadila batasunean, sendotu fedean, maitekorrago izan behartsuenentzat eta eskain dezala evangelioa ausardi zaundiagoz. Eska dezaiogun jaunari. Eska dezagun gogorkeriak, astintzen eta gerrateak ondatzen dituen herriarentzat erakunde eta pertsona guztiek arretaz, bakez, berreskura dezaten eta herria berreraiki. Eska dezagun jaunari. Eska dezagun Kristo ezagutzen ez dutenek, kristau leialen eta misiolarien testigantza entzunik, iriki dezatela beren bihotza Kristoren deiari entzuteko. Eska dezagun jaunari. Eska dezagun geure parrokia elkartean ere Jesusen alderdi guztiak irudikatzeko. Izan ditzagula era guztietako pastoragile, laguntzaile eta ekintzaileak. Eska dezagun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko biziaren ogi. Bedeinkatu zu jauna zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, matxondaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zurenaren edari. Ideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna begi honez geure eskaintzari, eta zagara ezazu zeure espirituaren indarrez, guretza salbamen sakramentu gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren tartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Kristori jarraituz, age da martiri santuak, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak. Argi erakusten digu zeure miragarriak, geure ahultasunean zeure almena agertzen baituzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zeure testigu izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti gorrezten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zerura, bete idauza zure bizirak, Osana, Osana.
izenean datorrena. Osana, Osana, zero Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazua da santo garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, galiz harturik, brizer eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren galiza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zerrela jauna, zuberri zetorrean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu haituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiak betiko bizia eritxe ezagon, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildorgai kanta dezagun, gure eta egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diego nezkero. Ez gaitzazotziten taldigan erortze, baina atera gaitzazo gaitzen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu parkea gurunotan zure arrukiari ezker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizalditan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkari pakea. Amen.
jaungoikoaren bildotxa. Zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa. Zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa. Hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, el Señor zure etxea zertzen. Baina zaizuz bat, eta sendatuko ez. Kristoren gorputzetan dago. Egin dezagun otoitz. Indar berritu egin gaituzu jauna, geure erospeneko sakramentuaren bidez, egizu betiereko salbamenaren janari honi esker, egin dezagula beti aurrera egiazko fedean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxo bat bihar hileta ondoren itxarropenaren inguruko otoitzaldia izango dugu. Amén parroquia. Mañana después del funeral tendremos la oración en la cual estamos trabajando la esperanza. Estáis todas y todos invitados. Jauna, zuekin? Eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zure regina eguzkia bezain alaita txegina Andre Xamurreta guzti zantxua zein ederra aldare horretan tan nola
hartzen dezun basoetan, zeruko lorien usai gozoa, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeruko lorien usai gozoa, zeruko lorien usai gozoa. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaun elagun biher elkar ikusten dugu arratzalde eta gaun bat izan dezazuela.